2018an gaude. Emakumeok gizartean gaude. Zientzilariak, abeslariak, katederadunak, artistak, edo eliteko kirolariak, besteak beste. Baina erdiak izan da, ez gara benetan erdiak. esate baterako, 585 Nobel saridunetik, 58 besterik ez dira emakumeak. Goi kargudunen kasuan, Europan 100-33 emakumeak dira. eta 77 gizonak. politika arloan, proportzioan, legebiltzarkideen artean, 127 emakumeak dira. eta 173 gizonak. munduko estatu buruen artean, 9 besterik ez dira emakumeak. Estatu mailan emakume gehiago graduatzen garen arren, Katedradunen 20 gara bakarrik emakumeak. Gipuzkoan, lan berdina eginez, 25 gutxiago irabazten dugu. Gure denboraren 171 gehiago, Eskaintzen diegu familia eta etxeko ardurei. pentsioetan ere, 134 gutxiago kobratzen dugu. 2018an gaude. Gizarte honen parte bat gara. Zehazki erdiak gara. baina ez gara benetan erdiak. Ez da pertzepzio kontua. Bistakoa da. Datuak, errealitatea, ukaezina da. Baina ez da alda ezina. Europan desberdintasun txikiena duen lurraldetako bat izan nahi badugu, Az gaitezen desberdintasuna gerian uzten. Gurekin bat egin nahi, Gurekin bat egin nahi. Gurekin bat egin nahi,